Kaixo, Aiora naiz, Arianariko sortzailea eta Joskintza ikastaroetako mankomunitateko tailerista, eta gaur ikasiko dugu orratz bat enhebratzen. Erakutsiko dizuet nola orratz bat enhebratu ados. Hartuko dugu ari zati bat, ez oso luzea, ez oso motza ere. Jakiteko ariaren luzera, eroso josteko behintzat, gure eskuak egon behar dute gure sorbaldeen zabaleran gutxi gora bera. Bale? Aukeratuko dugu orratza, beti joera dugu oso orratz potoloak aukeratzeko, eta oso zula handia dutenak, eta ez da egokia, bale? Ze, orratz potoloekin oihala zulatzeko arriskua dugu. Behin aria orratzan sartu dugunean, egin behar duguna da korapilloa. Normalean beti korapilloa egiten dugu ari zati batean, bale? Esan nahi dut, ez bietan, hau izango litzake bi arietan korapilloa egiteko, batean normalean egingo dugu. Korapilloa egiteko, bueltatxo bat ematen zaio ariari, eta badugu gure korapilloa egina.